Arratsaldeon, eskerrik asko eta ongi etorri guztioi. Gaurko saioari hasiera emango jau. Esan behar dut, Zurbi Gorria, hiri hondakinen kudeak eta kontua aztertzen danean, plaza beroa bihurtu dela. Inguruko herrietan, eta etorkizunean beste batzuetan ere, eragina izango du, bere garaian herri honek hartu zuen erabaki hark. Baina, herri pozare badaukagu, dagoeneko lortu dugunagatik, baina hobetu nahi dugu egindako lan hori, eta horretan Gipuzkoarrei erakutsi, eta bide batez, gurekin batera Gipuzkoa eta Euskal Herriko herri gehiago erakarri ere bai, ze uste dugu herritarron osasuna, eta gure lurra eta ingurumenaren zaintzak beste edozeren aurretik egon behar dura. Gipuzkoako hiri hondakinen kudeaketan ardura nagusia daukan pertsona daukagu gure alboan, Juan Carlos Alduntzin, eta Gipuzkoako hondakinen konsortzioan ere lehendakari bera bada. Gaur egun ingurumen eta lurralde antolaketako foro diputatua da, eta aipatu dudan konsortzioko lehendakari pasaitarra, zehatzago izateko San Pedro tarra esan beharko genuke, eta udalgintzan eskarmentu handiko ere. 12 urte egin ditu, Pasaiko udaletxean egin zituen, hobeto esan da, 91-tik 2003, lehenengo 8 urteak zinegotzi bezala, azkeneko 4 alkate. Zubietako errausketa plantari moratoria, zertarako eta alternatibak. Hori da, gaurko hitzaldiari jarri dion izenburua. Aukera berriak eskatzen, zenbait aukera gehu hemen Gipuzkoako zenbait herritan bitzat praktikara eramaten bagabiltza, baina ez da nahikoa, eta konpromiso horretan inguruko herri gehiago nahi genituzke. Iritsi da, hau da momentua ez pasatzen utzi, hitzoie behar bada, zerbait esango izue, Zubietan egindako flashmobean, antarako prestatu zen hartu nahi dut arnaz, kanta hartan agertzen diran pasarte batzu dira. Eta momentu honetan moratoria da gaia. Hau da, moratoria zertarako, ze aukera daude, baian, alternatiba bezala. Eta horretan, argibideak emango dizkigu Juan Carlosek, bera pasaitarra dala esan dugu, traineruko patroi bezala jarriko dugu, eta arraun egin nahi dugun Usurbildarra eta Gipuzko arroizea aholku emateizkigu. Hoxe, besterik ez da zure hitza. Bai, Jesus izan ardura jarrit, baina ez da ardura gehien duen persona Gipuzkoan, beste gauza batzuen artean defendatzen ari garelako ardura herritarrena dela eta herritarrek gertuen daukaten erakundearena. Udalena da eskumena, azkeneko 8 urtetan ostutzen edosten saiatu diren eskumen hori, etzitzaialako bat ere interesatzen udalek euren arazo ez kargu, euren herritarren arazo ez kargu egitea eta irtenbide bideragarriak mahai gainean jartzea. Eta herri honek bere zainetan eta herri honetako agintariek bere zainetan sufritu dute azkeneko 4 urtetan. Hain dela pare bat hilabete edo, Jose Marik esan zeanean, torriko laiz, Usurgia itzali bat ematea. Itzali bat, zer bat, moratoria, hostia, bi galdera etorri zitzertian, edo bi kezka. Ni Usurbila? Ni baino askoz ere esperientzia gehiago duen herrira, eta bigarrena, aiatuko algea, hitz debekatuta maldito horregi, erantzuna ematea, hitzaldirako. Bi kezka horiekin, baiezko emanion eta gaur honea etorri naiz. Horrela zan, hitzaldiaren tituloa. Zubietako errausgailua, zertarako eta alternatibak. Azkeneko egun hauetan, esan ezin omen den hitz bat da. Baina azkenean luzamendua
azkeneko urtetan eskatzen aritu zareten luzamendua. Gelditu, pentsatu eta irtenbide egokiago bat emateko denbora hartu. Hori da, hain zuzen ere, egun hauetan, prentsan, edo, erabakien ondorioz, batzuk entzun nahi ez duten hitza luzamendua. Gaztelerako adiera hartu duena, moratoria. Baina azkenean, luzamendua hori bera da. Denbora bat hartu, gelditu, egiten ari dena, tarte bat hartu, eta irtenbide egokiago bat eman dagoen errealitateari. Zein errealitate jaso dugu legealdi berri honetan. Jose Marik esan du, 12 urte egin dituela Pasaiako udalean, ez da egi osoa, 20 egin bai ditut. Azkeneko 2 legealdietan, legez, inposatuta, zinegotzi kargu legala utzi ez didaten arren. Eta azkeneko 2 legealdietan gogoratu behar dugu, egoera politiko horrengatik Gipuzkoarrak ez garela, Gipuzkoak guztiak ez garela ordezkatuak izan Gipuzkoako erakundeetan. Zein da jaso dugun herentzia? Hor hitz batzuk apuntatzen ditut. Inposaketa. Hori izan da, azkeneko urtetan, konsensuaren ideiapean, saldu nahi izan diguten konsensupean, zegoen errealitate gordina. Ez zegoen adostasunik. Gatazka egonda eta gatazka egoten jarraitzen du. Eta gatazka hori estali nahi izan dute inposaketa bidez. Ez dute izan helburu eta indarrean dagoen planifikazioak ez du helburu izan sortzen ditugun hondakinen tratamendu integralik. Helburua errausketa zan. Helburua tratamendua zan. Helburua ez zan hondakinek sortzen dituzten arazo konponketa bat eta irtenbide egoki bat ematea. Irtenbidea aukeratua zegoen eta horri begira egin dira azkeneko urtetan egin diren plangintzak eta ekintza eta beste norabide batean aritu nahi zuten herriekiko egon den presioa eta jazarpena. Zer aurkitu dugu? Kontratuak oso lotuak. Oso. Izugarrizko arkitektura juridiko eta finantzieroa. Helburu hori eskapatzen ez usteko lotutako kontratuak. Egiaren beldur zirelako, bazekitelako ez zirela ondoari. Eta hori estaltzeko horri buelta eman ezin ahal izateko edo gehiegi oztopatzeko zegoen egina arkitektura juridiko hori. Ez dezute ahaztu izango, aurreko administrazio kontseiluak aldaketaren bezperan, 5 egun lehenago, Zubietan eraiki beharreko errausgailuaren oinarrizko proiektuari baietza eman izana jakin arren, handikan 5 egunera beste administrazio kontseilu bat sartzen zela, beste konsortzioko batzar bat eratzen zela, eta proiektu horren kontrako iritzi nagusia zala gehiengo oso zabala zegoela konsortzio horretan. Eta kontratu hori finantziazioaren esklabu da. Finantziazioari lotutako kontratua. Hau da, finantziazioaren abala proiektua bera da. Eta erabat lotutako finantziazio proiektu bada, kontratu bada. Eta eskumenen errespetu ezan oinarritzen den proiektu bat. Hori izan da, hilabete hauetan, nolabait, arirkatutako bide hori desegiteko euki duguna edo oraindikan daukaguna. Eta aurrean zer? Oso garbi.
zero sabor, eta zero sabor. Ez dago besterik. Ezin dugu hondakina zabor gisa gehiago ulertzen jarraitu. Hondakina ez dugu orain arte izan dugun bezala poltsa batean sartu eta ez dakigu nora eraman, bota, utzi edo erre. Baina, ze kontatu behar dizuet? Usurbil. Herri hau izan da eredu. Zuek izan zarete eredu eta zuek izan zarete nolabait irtenbide egokiago baten ispilua izan den eta den herria. Hondakina ez da zaborra, hori esaera bat izan daiteke, baino zuek demostratu egin duzue. Erakutsi egin diguzue. Bide egoki eta desberdin bat egon badagoela. Orain, denon ardura izango da, erakutsi diguzuen bide hori erakustea beste herrietako herritarrei. Hor, usurbildarrek eta gero jarraian etorri ziren Hernaniarrek, Oiartzuarrek eta Antzuolarrek, eta beste eskema batean, baino aurrera pauso nabariak eman dituzten itsasondoarrek, beste gipuzkoarroi erakutsi behar diguzuena, jakinarazi behar diguzuena. Ze elkarren arteko edo berdinen arteko transmisio hori baino hobeagorik ez dago. Asko enpeina gaitezke medioetan eta medio oso handiak daude enpeinatuak erabat gai honekin, baina herritar batek herritar bat sinetsiko du. Politikari bat baino gehiago, periodiko bat baino gehiago. Jakin behar dezute, zuen arrastoan udaletxe asko jarraitzeko prest agertu direla egun hauetan. 43 ziren gaur goizean, eta ziur naiz datozen egun eta aste hauetan gehiago izango direla. Hau da, jada Gipuzkoako herrietatik 4 adierazi dute beste bilketa sistema efizientego batera emateko hautua egina dutela. Denbora beharko dutela. Herritarrekin konpartitu egin beharko dutela. Antolatu egin beharko dutela, baina erabakia hartuta daukatela. Eta, hain zuzen ere, horretan zuek izan zarete eredu edo guretzako behintzat ispilu. Askotan, eredu honen kontrakoek aipatzen dute, ez dago alternatibarik. Bai, asko izango dezute, gezurretan naizeate. Datuak izkutatu egiten dituzue, zikina da, arratoiak daude, alternatibarik ez duzue, engainatu egin nahi izan gaituzte eta nahi gaituzte. Nahastu egin nahi gaituzte. Bide honetik atera egin nahi gaituzte. Eta guk oso adi egon behar dugu. Filtroa jarri behar diegu informazio guzti hoiei. Zuek badakizue nola egiten ari zareten eta zuek badakizue egiak non dauden eta gezurrak non dauden ere. Baina alternatiba badago. Alternatiba badugu eta alternatiba ez da tratamenduko azpiegitura. Horretaz hitz egin arazi nahi gaituzte, ezkutatzeko benetako arazoa nun dagoen. Tamaina ez da arazo. Egun hauetan, kazetari mordo batek aritu egin du bide hori. Erdibidekoa, tamaina handia, tamaina txikia, ez dago arazo hor. Bilketa sistema ez da arazo. Ez da arazo bat. Arazoa da, erre behar ez dena erretzea. Inork erantzuten ez duen galdera. Galdetzen diezuenean, errasbailuaren defendatzaile, eta zeatik erre behar da berriro ere bizitza zikloan sartu daitekena, eta ez dago alternatibarik. Beti geratuko da zati bat, eta hori erre egin behar da. Baina zergatik erre behar da zuek esaten dezuten planifikazio horretan
iritsi zaitezketela erdira, eta beste erdia zergatik erre behar da, erregaia ez denean, eta berriro ere bizitzaren zikloan sartu daitekena. Benetan, bizitzaren zikloan geratu behar dena, bertatik ateratzea da arazoa. Eta horri ez diote erantzunik ematen. Hori planteatzen diezuenean. Mai gainean, hasten dira aitzaki utxalekin. Sistemaren kontrako aurre iritzi maltzurrekin, kostoa, zikinkeria, derrigorra, nortasunaren galera edo anonimotasunaren galerarekin, zigorrarekin, isunekin, baina benetan gaia hitz egingo deu edo filosofia hitz egingo dugu. Hori da benetan, mai gainean daukaguna. Beraz, alternatiba badago. Da sortzen dugun hondakin guztia gaika bildu egin behar dela. Eta gai bakoitzari bere tratamendua eman egin behar zaiola. Planifikazioko dokumentuan bertan agertzen da. Etxeetan, konparazioa ez da erabatekoa, ze hori ere arazo bat da momentu honetan. Orain ari gara ja, iristen jadatuak egoki biltzera. Baina informazioa hainbestetan esan diguten gezurrak esaten dituzue, konparaketak ez dira zuzenak, nola esan zezaketen, ez balin badago informazio zuzenik. Ez dago datu konparagarririk, ez dutelako nahi izan. Utzi egin dute, mankomunitate bakoitzak, datuak bere kabuz, batzuk hobeto, beste batzuk kaskarriago, baina inork ez ditu datu horiek ondo jarri. Inor momentu honetan ezin du esan, Gipuzkoarrok zenbat hondakin sortzen dugun bataz beste urtean, zenbotatakoa den, zenbat biltzen den leku bakoitzean, zenbat bildu daiteken, datu horiek ez daude. Ez daude modu orekatuan jasoa. Beraz, konparazioak ezinezkoak dira ia. Orduan, horren aurrean, beraiek leporatzen digutena alternatiba ezarena gezurra da. Gaika biltzen balin badugu sortzen du, esaten nuena. Planifikazioan esaten da etxeko hondakinen 89 dela birziklagarria. 89. Eta dio, bai, baino bestea? Bestea. Eta zer da bestea? Erre daiteke. Hau da, erregarria da. Ez dauka indar kalorifikorik. Zer sartuko dio, hori erretzeko erregaia? Eta beste gauza bat. Eta erretzean zer egiten da hondakina? Desagertu? Ez dago? Ez? Hondakina geratzen dira. Errautsa geratzen dira, eskoria geratzen dira, horretaz ez du inorkitze egiten, horiekin zer egin. Zesaten digutena da, alternatiba, ez un alternatiba, erre ez. Eta zeingo dezute geratzen den errefusarekin? Hombre, pues errefusategiet dara bota. Errefusategietan jarri. Ez balin bada, ez balin badu, hondakin horrek ez balin badu arazorik sortzen, momentuz, oraindikan berziklagarria ez den hori errefusategitan ustea, pues ez daigu iruditzen. Errauskailuetan sortzen den hondakina baino kaltegarriagoa denik. Ze errauskailutik sortzen diren hauts toxiko horiek bai ematen dutela arazo. Beraz, eta nire hitzalditxo hau amaitzeko hainbat gauza. Hondakina ez da zaborra eta hori ja Europan oso garbi da. Hainbestetan esaten digute Europako puntan gaudela, gauza askotan gaudela teknologian, errepideetan, abiadura handiko trenak lotuko gaituela Europako puntarekin, bai, Europako punta, ez gaude, hori, gure mapan gure bekaldean dauden horiek bezala asko hobeto gaude, eta honetan, zeratik ez. Europan, daude esperientzia oso aberatsak hondakinen tratamenduan. Adibidoie jartzen dituzunan, beti ateratzen da leku beretik. Bai, baino badituzte errausgailuak. Joia, oindela hogei urte egindakoak. Gaur egun, ez lituzkete
egingo. Beraz, eta Europan adituek ja garbi esan dute, ez da gian hondakinen trataerari buruzko hitzaldi esklusiboetan, ekonomiaz ari direnean, ari dira ja zati oso esanguratsuak esanez hondakina baliabide dela. Krisi egoera honetan ezin degula gehiago jarraitu baliabide gehiago, lehen gaiak gehiago erretzen. Bakarrik erre daitekeela bere muga dela perziklagarria ez dena. Ez jasotzen ez dena baizik eta ez dena. Eta beste guztia lehen gai bezala, baliabide bezala tratatu behar dela hiri hondakinetan. Lurramari kalterik ez. Hori da, gure ustez, egin beharreko alternatibek errespetatu behar duten oinarri nagusia, osasunari kalterik ez. Beste oinarri bat. Komodidadeak, ze azkenean, eztabaidan jartzen zarenean, errausgailuaren aldekoekin, azkenean ateratzen da benetan zer dagoen horren atzean, ez dutela hiritarren komodidadea ukitu nahi, norberaren komodidadeak denok ondatu egiten gaituela, ez? Eta nire ustez behintzat ezin dugu trampa horretan erori, eta datozen hilabete hauetan, orain 6 hilabete hauetan, Zubietako errauste plantaren proiektua edo kontratua etengo dugun, horrengo ostegunean, etengo dugun kontratua 6 hilabetetako eteten dugu, 6 hilabete horietan izugarrizko lana dugu denok aurrean. Jakinarazi behar dugu egia, benetako egia. Gezurretan ari diren hoiei egiarekin erantzun egin behar dugu. Hondakinen egia. Ze horiek ez dira, ezin da tramparik egin. Hondakinak hor daude, eta denok badakigu. Zer diren, denok etxean sortzen dugu. Eta etxetik hasi behar dugu. Etxean ondo egiten baldin badugu, ziur ez diegula utziko agintariei, gure udala agintariei, gure agintari gorenei, ardura dutenei, edo dugunoi, ez diguzue utziko ondo bildutako hondakin horrekin tramparik egitea. Ondo bildutakoa zuek egiten dezuten lan edo esfortzu horri ez diozue utziko besteei kaltea sortzen. Ne ustez, eta bukatu nahi dut honekin, bataiak irabazten ohitua gaude, eta harro sentitzeko modukoak dira, baina benetan, momentu honetan, jokoan asko dugu, eta gerra irabazteko oso momentu egokian gaude. Hondakinen gai honetan, aintzindari izan zareten herritarrak, beste herritarrekin batera, lortu egin behar dugu hondakinen tratamendu integral bat, egoki bat, Gipuzkoatik Euskal Herrira eta Euskal Herritik hainbestetan esaten zaigun Europako beste txokoetara zabaltzea, eta erakutsi dezagun badagoela alternatiba errespetuzkoa ingurumenarekin, errespetuzkoa gure osasunarekin, eta gainera norberaren lanean oinarritzen den eta norberaren konpromisoan oinarritzen den alternatiba egon badagoela. Eta ez gaitezen erori azpiegituren alternatibaren eztabaidan. Adibide asko daude, Europan alternatiba asko daude, eta horietatik guztietatik ikasi eta gurea ere egiten jarri behar jakingo dugu. Badaudelako hor beste, gaur gaiaren inguruko sakontasun gehiagirik gabe, baina badaude holako bi edo hiru printzipio kontutan izan beharko dituna, eta bat da gertutasunarena. Hor hitzaldiaren diapositiban ikusten zen horretan, hori da gertutasunaren kontrako eredu bat. Gipuzkoako hondakin guztiak horrea ekarri nahi zitutzen, eta berdin da askotan esaten digute zaborraren turismoa, eta hori zer da.
Debagoienatik honea ekartzea hondakina zer da? Turismoa egitea ez bada. Ez? Gertutasuna da printzipio bat, beste printzipio bat autonaikotasuna edo sortzen duenak, kutsatzen duenak gehiago ordaindu behar duela, eta bide horretan ere aurrera pauso batzuk emateko aukera daukagu, eta hurrengo ostegunean neurri, tarifan inguruko neurriak, nolabait ondo egiten duenari, hondakin organikoa ondo biltzen duenari, gaizki biltzen duenaren erdia kobratuko zaio datorren urtarrila batetik aurrera. Badaude horrelako gai honetan sakonduta eta hainbat erabaki poliki-poliki hartzen joango garenak, baina hurrengo 6 hilabetetan uste dut, eta honekin amaitzen dut, gauza garrantzitsuak gertatu ahal izateko denon lana beharko dugu, denon indarra beharko dugu, eta ziur gara Gipuzkoarrok demostratuko dugula gauza batean sinesten dugunean, gure baloreetan, gure nortasunean, guk lur amari diogun errespetuagatik lortuko dugula.